Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Pasaiako portura etorri gara. Merina Gris taldeko Julen, Sara eta Paskalekin egin dugu hitzordua, argitaratu duten lehen diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, Zerua orain. Bate bat. Urnora ezdean, 90ko uzta. Esnatu gaitu, espaloi guztien usainak. Gure ahotan, txikleen lehen segunduak. Ametxen suak, erretzen dizkigu erraiak. Musikari arituak batu dira Merina Gris egitasmoan. Pauso bat aurrera emana izan dute, norabide berrien bila. Bai, nabaritzen genuen aspalditik, naizta beste egitasmo batzutan egon, eta naizta gustora egon. Azkenean, egitasmoiek ziren gure inguru giro sozial eta artistikoaren parte. Eta gustora egon arren, bai nabaritzen genuen urte batzutatik honea, ez geneukala erabat, eguneko egunean erabat errepresentatzen edo ordezkatzen gintuen zerbait. Eta Paskal eta biok ezagutu ginen, duela urte batzuk, eta naizta Merina Gris gero urte batzutara sortu, hasieratik hasi zen hazi hori ere egiten ikustez, hor ja nabaritu genuen berdin pentsatzen genuela, eta batez ere, ez genuela ordura arte topatu inor gu bezala pentsatzen zuenik, edo gure artean horrelako konpatibilitatea zeukenik. Hori da, nik uste Merina Grisek eman digula egiteko beste modu bat, pixka bat globalagoa edo bai hasieratik dena zaintza aldera jungera, ez? Osa ez dugu bakarrik, ez gahun bakarrik lokalera eta ensaiatu eta ordu pila eman, beste totatzen dugun bezala. Izan da gehiago, pixkat proiektu osoa landu eta proiektu osoaren inguruan, bai iruditeri aldetik, bai egite aldetik, ez? Bai musika, bai irudia, bai produkzioa bera, forma profesionalago bat esango genuke edo. Egia da gero, Sara ezagutzen genuen aurretik, baina guk laguntza eskatu genion abeslari bat topatzeko, eta berak esan zuen, ni baino egokiagorik ez zaitu okurritzen. Nik genion berari ez ere esan, bera ezagutzen nolako eta banekilako gauza askotan zegoela sartua, baina bai segituan nabaritu genuela Sararekin ere bai berdin pentsatzen dugula eta musika modu berean egin eta sentitzen dugula. Bai, nik uste azkenean intuizioak asko esaten du. Eta gauzak hain errex ateratzen direnean, ideiak hain errex materializatzen direnean, da zerbaitengatik da. Eta kasu honetan horrela izan da, ideiak argi genituen eta gero gainera oso errex egin dira, bihurtu dira errealez, orduan horrez dago gehiegi dudatzeko edo pentsatzeko. Elementu elektronikoekin eta pop banda baten oinarrizko instrumentuekin sortzen dituzte kantuak. Bi elementuekin jolasten maite dute, baliabide ezberdinekin kantuak sortuz. Hori izan asmoa, ez? Gu azkenean zuk esan dezun bezala, bai Julen eta bai ni edozen jotzetik, osea, instrumentu organikoa jotzetik, eta irikizegu beste mundu bat, ez? Hori Julekin asko hitz egin izan dut, guk ordenagailuan aurrean indin ditugula besti asko, eta gauza bat izan da, gure uste asko eman digun gauza bat izan da, zuzeneko nola jun, ez? Pentsatze hori. Ze bai nahi genula talde bezala jun, banda bezala jun, instrumentuak jo, lehen egin dugun bezala, baina bai nahi genioen bai plus bat eman, ez? Organikoak ez diren beste elementu batzuk sartuz, eta uste hori indegula. Bai, gure baitan ere bai era naturalean ematen da nasketa hori, ze musika ordenagailuarekin egiten dugu aspalditik, nahiz eta orain ikusten ari den, eta azkenean horrek gehiago hurbiltzen zaitu soinu diseinura, eta soinu diseinua egiterako garaian elektronikaren timbre guztiek aukera asko ematen dizkizute, eta beti gustatu zaigu hor arakatzea, baina egia gu gatoz bateria, basua, gitarra jotzetik, gu gatoz entsegu lokaletik, eta orduan guk argi geneukan gure eragina genuela eta gure era hori zen, gure testuingurua hori zen. Gure leloetako bat da, bi elementuek ez dezatela gauza bera egin. Osea, ez duen beste inporta nola iristen zean soinu hortara. Egia batzutan iritsi garela distorsionatuz gitarra bat, beste batzutan sintetizagailu batekin. Azkenean hori da gure lan egiteko era. Nahiko argi zegoen norabidea, baina beti badaude plugin batzuk edo efektu batzuk agian sorpresa harrapatzen zaituztenak ez, eta ondo funtzionatzen dutenak. Orduan bai da beti investigazio kontinu bat,
eta ez dago inoiz dana argi, beti ari gara bilaketan, ez? Baina bai erreferente edo ideia argi batzuekin. Bai, dudari gabe, beti gure pentsatzeko era nik uste naiz eta elektronikatik jo, pentsatzeko era da bateria bajo hautsa. Taldea berria izan arren identitate bat lortu du bandak. Kantu bakoitza mundu bat den arren, Merina Gris soinua zaritu gaitezke dagoeneko. Taldekideen esanetan, pop zakarra. Gezurra esango nizuke hau onartuko ez banu, baina bai izan da, batez ere hasieran, bai izan zen kezka bat guretzat. Karo, soinu batera ekin nahi duzu, ez? Nortasun bat izan nahi duzu, baina hori ez da, hori era naturalean atera behar zaizun zerbait da. Osea, ezin duzu zure burua behartu hori egitera, ze ez zaizu benetako zerbait aterako. Eta gira gero iritsi garela, diskoa osatu dugunean, zentzu bat topatzea eta batez ere, hori askotan kanpotik ikusten da, eta jendeak esan digu. Igual, ideia bat dugu, orain adibidez berrian, norbait irakusten diot eta esate dit, hau super Merina da. Eta oso pozgarria da hori entzutea, batez ere niri ez zaidanean hain Merina edo iruditzen soinu aldetik. Ikusten dut, kanpotik jendeak segituan antzematen dula, gure soinua dela edo, eta ez nizuke jakingo esplikatzen nola iritsi garen horrea, baina oso pozinago iritsi izanaz. Nire egitekoa gehien bat nahiko intuitiboa da, esan daiteke. Melodia aldetik botatzen ditut zuzenean abesti horrek eragiten dizkidan melodiak, ez, eta harmoniak baita ere batzuetan lantzen ditut. Baina behia da delagune bat niretzat, sinpleki besteak egiten duten horrekin jolasteko eta pixkat esperimentatzeko. Lehenengo abestiarekin, bestek zerrekin ikusi genuen pixka bat lehenengo aldiz, ostia, hau da gure rolloa edo, ez? Hor ikusi genuen, igual gero banaka inditugun abesti guzti horien klabeak zin izango lirateken. Eta nik uste dut asko terminoa dela pop zakarra, ez? Pop violento. Hori terminotzat hartu genuen lehenengo elkarrizketetatik, eta nik uste dela benetan Merina Gris englobatzen duen terminoa, ez? Ze da hori, mala hostia beti ukiten saiatzen gara, nahiz eta bestia lausoagoa edo lasaiagoa izan, eta bestetik popa beti dago hor. Sara, Julen eta Pascal dira Merina Gris, baino bada laugarren kide bat itzaletan, Ed Isdit produktorea. Taldeak bere laboratorioan egindako kantuak borobiltzeko ardura izan du teknikari madrildarrak. Ed Isditek egiten duena da, gure kantuei soinua ematen die edo. Soinua eman baino txukuntze lan bat egiten du. Gure lagunaren Serruiak esan zigun jo, berak ezagutzen zuen eta esan zigun. Uste elkar ulertuko zaretela edo. Eta email bat bidali genion bestek zer egin, esplikatzen euskaraz abesten genula eta gana, ze madrildarra da eta bazpare. Eta lehenengo minututik esan zuen kontatu nirekin. Eta guk ja kantak nahiko batzutan gehiegi, ekoiztuta bidaltzen dizkiogu, orduan berak egiten du garbik eta lan bat bezala, eta oso didaktikoa eta asko ikasi dugu berarekin. Taldekide bat baritz bezala implikatzen da eta hori oso zaila egiten zaigu topatzea eta ez ustean topatu dugu eta negabe, baina oso pozik gaude horrekin. Julenek gehien bat produzioan odetik bai ematen dula bestia bastante ja orokorrean rollo eta nundi jongoan markatzen du, eta gero edekiten duena da guk entzuten ditugun beste talde eta beste zer izan nahiko genuken hortara gerturatu. Soinu aldetik eta bai elementu berriak eta proporatzen dizkigu, ez? Gehien bat sartzen da, gaina ondoago ze, gehien bat sartzen da soinu asuntoan, ez da sartzen abestiaren harmonian edo abestiaren estrukturan. Sartzen da ja, igual sinte honi saiatuko gara distortzia sartzen edo sinte hau igual beste kapala sartzen diot betik hau egiten, ez dituz deizue. Eta konfiantza asko daukaguan egiten dugun lehenengo pieza hortan, orduan gozada berekin lan egitea gila esan. Konposatzen lanetan ez du parte hartzen eta konponketak edo moldaketak egiterako garaien behar bada gehiago, baina bereziki ez. Eta kantu gintzan zer esanik ez. Bere lana gero dator, bere lana gure
kaosa pixkat bideratzearen garaian dator edo momentu horretan dator. Baina guk gure kaxa egiten ditugu gauzak, askotan nire ordenagailuan hasten dira besterik gabe, Paskalekin kontrastatzen ditut, Sara dator gero eta Sararen ahotsera egokitzen dugu dana, Sararen asmoraz, asko aldatzen da dependen hor kantatzen duen abesti bat, orduan lanketa hori egiten dugu gure artean eta gero ekoizleari pasatzen dugu, nahastu edo ekoiztu beharko balu bezala eta horrela bakitzen dugu zer egin berarekin. Kantuz kantu joan gara eta horrela lan egin dugu. Taldeko kideak maskararen atzean ezkutatu dira anonimatoa gordez. Atera dituzten bideoetan berriz, aurpegi ezaguna jarri dituzte protagonista ezala. Izaro, Belako taldeko Kris, Juanjo Espalak edo Eneko Sagardoi aktorea kasu. Lehenengoan edo bigarren klipean esan genuen, jode, guk ezin dugu ez dugu atera nahi, ez? Gure proiektu bezala ez dugulako ikusten gure aurpegia hor jartzea. Eta zein dezakegu, eta hasi ginen gasi joku baten moduan, ez? Guazen hau bateatzea, laguna dala, fijo animatzen dala, eta animatu zen Izaro egitea lehenengoa, eta hortik aurrera, beste guztiak izan dira kasi guretzako gozada bat. Eneko Izaro ikusi zunean, Eneko esan zigun, nik ere aberran izaten dira zuen, Eneko bihar. Eta Kris berdin, guretzako gozada bat izan da, gure aurpegia jarri nahi izan ez genuen hortan, olako jendea aurkitzea bidean, ez? J. Martina, bai Kris, bai Eneko, bai Izaro, eta lehenengoan Juanjo, que fue un poco embajada. Niretzat izan da esperientziaren parterik igual politena, eta oso komodoa gainera. Azkenean, askotan musika egiten duzu, baina gero hortik aurrera egin behar direnak ez dira oso gauza musikalak, ez? Aurpegia ematea esfortzu bat suposatzen du, eta iruditzen zait egin dugun ariketa hau baita izan dela pixkat hori, jende honi, admiratzen dugun jende honi eman abestiak eta beraik parte izatean, beraien baita bihurtzen da eta ez dakit oso polita izan da bai. Paskalen eta Julenen ardura, bateriak, basuak, programazioak eta bestelako soinuak sortzea izan da. Sarak jarri du ahots nagusia Merina Gris taldean. Gustatu zitzaigun abeslaria aurkitzea eta egia esan Sararekin goza bat izan da, ze dena errestu digu. Bilatzen dugun hori lortze aldera gauzak oso egiten ditu, ze registro oso handia dauka eta aparte beti burua irikita daka, beste eskatzen digun hortara joateko. Hori guretzako gozada da, eta egia esan taldea trinkotze aldera, uste oso nahi izan dela Sara taldean sartzea. Niretzat izan da pertsonalki aurrera pauso bat musika egiteko moduan, esperimentatzeko gune oso handi bat, eta baita ere lehenengo aldiz esan didate ez dago ondo abestu duzun zati hori, ez? Eta izan da nik usteet bai hirurok duguna baino nahiko genuken hori lortzeko bidea da Merina Gris. Sarako nadukana da, ahotsa bere horretan ja ona dela edo ustetzen zaigula. Orduan, gero ahots horri, bajoari, mujari eta bateriari sartzen dizkigun efektuak bezala, beste horren beste egiten dugu ahotsarekin ere eta horrek eramaten du berezitasun hori gora, ez? Gora edo, berezitasun hori eukitzera. Taldearen kantu batek 80 izena darama. Taldekideak jaio ziren belaunaldiari keinu eginez. Egun, kantu soil batetik haratago doa bestia, eta belaunaldi oso baten soinu banda bilakatu da. Beti da polita hori jakitea edo hori esatea jendeak zuri, baina bai azken finean gure kantuen hitzak gure arteko gogoetak edo gure barnean dazkagun gogoetak besterik ez dira. Gu nola sentitzen garen eta guk ze proiektatzen dugun belaunaldi hontako beto esan da gizaki bezala. Gure asmoa ez zela ere serki bat egitea belaunaldi batena, baizik eta gu nola sentitzen ginen azaltzea belaunaldi hontakoa izatekiko. Bai, nik uste dela igual talde osoaren
komunikatzeko helburu hori pues, materializatzen du oso ondo. Azkenean kantatzen dugu pila bat nostalgiari, pandemia garaian ikusten baita izan dela oso gogorra ez. Nik uste behintzat sentsazio asko izan direla, lehen ze ondo bizi ginean edo ze pozik bizi ginean eta oraingo hau zer da. Ez dugu ulertzen oso ondo oraingo situazioa ez da polita eta orduan beti atzera begira horrek eta txikitako gauza horiek gogoratzea batzen gaitu pixka bat, ez? Egia da hitzen asuntoari begira, gustatzen zaigu gordinak izatea, zaila egiten zaigu ze gustatzen zaigu ere bai hizkuntza zuzena erabiltzea, baina gero danoi gustatzen zaigu poesia eta danoi gustatzen zaigu metafora on bat. Orduan, egia da gehien kostatzen zaiguna dela letrak idaztea, buelta asko ematen ditugulako eta bueno, hor eskerrak eman behar dizkiot. Ze Gartxotekin egin genuen bestek zerren letra eta Ardilatzen herrianen estrofa bat berarekin egin genuen ere bai. Baina nahiz eta kredituetan, bakarrik bi kantuetan parte hartu duen, gure egunerokotasunean bere parte hartzea asko handiagoa izan da. Laguna dugulako eta niri pertsonaki asko irakatsi dit Gartxotek kantu gintzaren inguruan letrei begira. Fonemei begira, Gartxotek sensibilidade handia dauka gauza horietan fijatzeko, ez bakarrik hitzen edukietan baita ere, baina baita ere hitzen arteko harreman fonetikoan. Eta hor asko ikasi dugu eta guretzat emaitza polita ere bai hortik datorrelako egindako esfortzua baita ere. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa jasan ezina da. Bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da zure zauria. Zuzeneko emanaldietan lauko bezala taularatzen dira, gitarra jotzaile bat lagun. Bateria, basua, gitarra eta sintetizadoreak erabiltzen dituzte kontzertuetan, Entxegulo kalean ordenagailu bidez sortutakoa taularatzeko. Egia esan erronka handia izan da, eta ordu asko eman ditugu, gehiago Julenek. Azkenan nahi genuen guk banda formatuan plazaratu eta jendea gure kontzertu batera ikustea jotean, banda bat ikustea eszenatoki gainean. Eta hori genukan oso garbi hasieratik. Eta karo, ordenagailuan kapa pila bat iten ditugu eta kapa asko lortzen ditugu. Baina zuzeneko eraman degunean, kapa horietako uniko handi bat guk jotakoa da, ez? Bai bajoan, baterian, ahotsean, sintean eta gitarran guk jotzen ditugu kapo horietako uneko handi bat. Eta uste horrek ematen diola banda sentsazio bat ere talde oso hori. Bai, eta hor genuen beldurra. Lehenengo kontzertua baino lehen, ez genuen oso ondo lo egin. Ze zuk ensaiatu dezakezu eta lokalean, bueno ez, pasable, baina gero zuk ez dezu inoiz entzuten publikoa bezala eta ezakizu ze inpaktu izango duen, ezakizu iritsiko zaizun, hainbeste produkzioko diska bat egin eta gero, ez da errisa. Orduan, lehenengo kontzertua bai izan zen liberazio moduko bat eta hortik aurrera ja nik uste lasaitu ginela asko, ikusi genuen posible zela. Gure lehenengo proiektu atera eta lehenengo disko atera eta urte oso batean 35 kontzertu ematea, guretzako la hostia izan da, eta izaten ari da, eta izango da, fijo. Zerituk esan duzun bezala, areto txikitan jo dugu, jaialdeetan jo dugu, txosnagunetan jo dugu, baina estatu mailara salto ingo dugu eta gero Europan ere pare bat kontzertu dauzkagu eta jode, ez genuen espero guk ere hainbesteko posibilidad eukitzea jotzeko eta eukitzen ari gana harrera ere lehenengo disko bat dela kontuan hartuta, hori ez dugu gaztu behar. Musikalki ausarta da Merina Gris taldeak eskaintzen duena. Ez dira bakarrak, eta azken boladan gurean bada ohiko eskemak apurtu eta haratago doazen musika proposamen ugari. Uste asko daudela, ez? Bai, J. Martina aipatu duzu, Jofe bat inkluso sartuko litzake. Asko aipatu gautzuko ditut, beti bezala, inutilu naizelako eta naizelako batoko. Mintzat ari da, nik uste, prejuizioak kentzen edo gutxitzen publikoan, hori bai nabaritzen dara, bai. Osa, ja, igual leheno gute zinen kontzertu, mota bateko kontzertu batera, ez? Eta ikusten zenun beti jende berdina. Eta orain bai ikuste dezula jende diferenteagoa edozein kontzertutan. Horrek poza ematen du, ematen du rockero bakarrik egiten dezaketela edo popa-popero bakarrik, eta hori ez da hola. Eta euskal estenan nik uste hori ikusten ari dela orain. Okurritzen zaita biz gau, ez? Gartxoten proiektuak badauka nik uste esentzian
antzeko feeling bat, mirua baita, badaude hor ekimen batzuk, eta iruditzen zait baita eszenari dela bihurtzen zeuze pertsonala eta ezain musikala, hau da ez da estilo bat bilatzen publiko bat lortzeko. Publikoa dijoa ikustera agian generazio bateko jendeak egiten duen hori kontsumitzera, ez? Eta aldatzen ari da nik uste dut hori, lehen ulertzen genuen eszena musikal hori oso konkretua, oso itxia, eta irekitzen ari da pila bat nire ustez. Merina Gris taldearen kantuak banan-bana zintzilikatu dituzte sarean. Orain, kantu guztiak batu eta vinilo eta kasete formatuetan argitaratu dira. Diseinu ederreko artelanean bilduz. Hasieratik bai garbi genukala, banaka-banaka aterako genitula singleak, horrela nahi genuen, lehenengoak bintzat denak ondo prestatzen juteko, eta lehenengo fase hau edo lehenengo kantu sorta zerbaitek globatuko zuela, ez. Eta gure kasuan garbi genukan ere, CD-a nik bintzat ez nula aterako, nula atea nahi, CD ateratzeko vinilo ateratzen dugu, ez da. Guztetu hain jendearen eguneko handiak dena stream bideoan zuten dula, eta stream bideoan ez duen horrek kasi nahiago dula. Honi bintzat musika kontsumidorea bezala, nahiago etxean vinilo dauki, edo kasete dauki, gehiago viniloa. Entzutea jartzen nahi zenean, vinilo bat entzuteko eta ez da. Bai, gero jende asko baita diska eskatzen zigun, ez, CD formatuan, eta hori ez dugu atera erabaki dugu viniloan nahi genuela. Nik uste kontsumitzeko era gurea behintzat horrelakoa dalako, eta kasetean ere atera dugu, orain vintage eralagoaz berriro, ez, polita izan da baita ere, baina hori guretzat viniloan zeon pentsatuta diska, eta baita kriston lan egin da diseinuan, eta baita pozik gaude, prozesu guztian nik uste materializatu delako buruan genuen guzti hori. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildu da banda, baino dagoeneko zirriborro berriekin ari dira lanean, hurrengo pausoak prestatzen. Atzo bializean Julenek azkeneko ideia, eta gu beti egia pentsatzen, beti egia ideia bilatzen alkarri, WhatsApp audioak edo ja Julenek zerbait produzitua goa. Osea, hori ez da geldituko, nik uste, oraingoz bintzat, inoiz ez da geldituko. Ikusiko dugu bendik aurrera separatzen da, baina... Bai, nik uste dela prozesu bat inoiz ez dela gelditzen, ez eta zuk jotzen egon, eta kontzertuak ematen, zure abestiak edo diskak zarrak bihurtzen dira oso azkar. Eta musika egiten dugu beti, pentsatzen dugulako inoiz ez dugula atera nahi genuen abesti hori, ez? Eta horrek ematen dio zentzua sortzeari. Orduan prozesu hori irekita dago, eta abesti berriak bidean doaz. Pozik nago iruditzen zaidala oso zintzoa egiten duguna, beti oso lotuta dijoa bizitzen ari gara momentuarekin bai.